ibilbidea esan behar dut gogorra izan dela. Zorionez, momentu oso on batzuk ere izan ditugu eta behar bada hoiengatik jarraitzen dugu kirol honetan, baina bai ez da erreza izan, gehien bat ja adin batekin gabiltzala, lana dalata, bidaiak, familia, nahiko zaila da puzle guzti hori enkajatzea, guk askotan txapelketa guztietan parte arte nahi dugu, entrenamendu guztietara jo nahi dugu atzerrian diren horietara, tamalez gertu ez daukagu ezer entrenatzeko, orduan askotan aukerak eta asko egin behar dira, entrenatzera jun, txapelketa batetan parte hartu, deskantsatu, zaila da guzti hori enkajatzea eta denetan gero 100% iristea. Hainbeste denbora korrontaren kontra igeri egin ondoren, gure ibilbidea egin dugu. Salto egin genuen zubi horretatik eta azkenean gauza asko lortu ditugu eta korrontaren kontra igeri egiten duzunean, batzutan korrontea frenatzen da, beste batzutan igual agian korrontearen laguntzarekin gauzak egiten dituzu eta momentu horiek ere izan ditugu. Eta momentu horiek iritsi denean asko gozatu ditugu eta izugarrizko momentuak izan dira. Momentu horiek daudenean, dira izugarrizkoak. Eta segurenik kirolari askok izan dute sentsazio hau, eta da sartzen zea tunel baten barruan eta apatean ez duzu ezer sentitzen, dana ondo dijoa eta apatean egiten dituzun gauza guztiak kuadratzen dute. Momentu horiek ere izan ditugu. Eta orain azkeneko txanpa hontan uste dut, eta nire ametsa da berriro ere hori sentitzea. Urte guztian zehar bidaiatu behar dutela esan behar da, eta hauek aprobetxatzen dituzte beste txapelketa mota batzuk entrenatzeko, orduak sartzeko izotzean, beste aurkariek ez duten egin behar, gehien bat. Azkenean beraiek izotza egunerokotasunean badute, zentratu aldira beraiek akatsak dituztenetan zuzentzen, eta gure kasuan helburua da orduak sartzea izotzean, eta alduten guztietan izotzetara joatea. Hori da, gailendu behar den ezberdintasun bat, egunero daukasun instalakuntza batean akatsak zuzentzeko aukera ematen dutzu, eta egunero ez daukasunean, zentratu behar zara, hobekuntza txikiak egiten. Ni ere kasualitatez iritsi nintzen, ni gazteagoan nintzenean gimnasia ritmikoa egiten nuen, gero unibertsitatean korrika ibili nintzen, eta gorputz hezkuntza ikasi nuen Madriden, eta ikasketak amaitzear nengoenean, dei bat jaso nuen Txuriberri izotz taldetik, prestatzaile fisiko baten bila zebiltzan, patinatzen banekien, baina aurrera eta atzera, eta beraiekin hasi nintzen hori prestatzaile fisiko moduan. Eta hor nengoela gure klubeko lehendakariak bildu ginduen bertako patinatzaileen guraso eta izotz hokeiko beste guraso eta bertan zebiltzan guztiei, esanez hori munduko federazioak harri batzuk zituela hor, txuri-urdinen, guk ez genekien ezer hori buruz, eta ea probatzera animatzen ginen edo harri horiek itzuli egiten zituzten. Eta probatu genuen eta ordutik ona hortan ibili gea, eta ni hasi eta urte pare batera Mikel ezagutu nuen. Gure historioa epikaz beteta dago. Azkenean zerotik hasi gera, zailtasun asko izan ditugu, ez dugu inoiz izotz jauregi bat gertu izan. Gure izotz jauregirik gertuena jaka alde batera utzita eta jaka askotan ez dago hor, gutxienez 1000 kilometrotara dago. Askotan beste jokalari profesional edo semiprofesionalekin hitz egiten dugunean. Ja bakarrikan horri buruz hitz egitea hau da, entrenatzera joaten naiz 1000 kilometrotara, flipatzen hasten dira. Orduan epikaren lehenengo puntua hor dago. Bigarren epika da, gu ez gehala jaio kurlinarekin, baizik, eta gure barrutikan sortu dugula kurlina. Gurekin konpetitzen dutenak igualagian 4 urtekin, 5 urtekin hasi ziren kirol hontan. Orduan, pixkanaka eraiki behar izan dugun gauza bat izan da.
Hasiera batean ni kirol individualista batengatik iritsi nintzen, beti zailtasunak izan ditut jendearekin lan egiteko eta taldean lan egiteko, beti gauzak bakarrik egin ditut eta gainera kostaka. Eta igeriketan horrexegatik hasi nintzen eta igeriketa horrexegatik gustatzen zitzaidan hainbeste, zeren azkenean nik kontrolatzen nituen faktore guztiak. Gero, igual agian kirolari hobeagoa edo txarragoa nintzen, baina faktore guztiak kontrolatzen dituen. Eta batean kirolontara iristerakoan, faktore guzti horiek erabat deskontrolatzen ziren, hau da, nik ezin dut kontrolatu kanpoan gertatzen dana. Eta deskontrola horren aurrean niretzat oso gogor izan zen, oso pisutsua, eta oraindikan zama hori sentitzen dut. Eta oraindik kurlineko pista batera sartzen naizenean zama hori hor gainean daukat. Asuntua da, pixkanaka, harri horiek beste modu batera ikusten ditu dela. Pisutsuak bai, gogorrak bai, baina oso politak dira, eta istorio eta esperientzia izugarriak sartuko ditut harri horiekin nire potxan. Betidanik egiten ditudan gauza guztietan oso obsesiboa naiz. Eta obsesibidade hori, segurenik gauza batzutarako laguntzen dute, baina obsesibotasun hori ere gauza batzutarako izugarrizko puntu negatiboa da. Eta esan nuen, listo, jazta, Kanadan noa. Non dago kurrineko meka? Kanadan. Eta gainera, Kanadan familia daukat, hasi que bira, ara jungo naiz, ateak irekiko dizkidate, izango naiz Mahoma bat bezala, eta batean hor hasiko naiz jolasten, eta 2 hilabetetan lortuko dut mailarik izugarriena. Zer gertatzen da? Hori ez dela horrela. Hau da, ara iristerakoan, ez zuten niregan sinisten, pentsatzen zuten igual agian, ez bakarrik nire mailagatik, baizik eta segurerik liatuko nuelako do. Eta orduan, hasiera batean, atea jotzen hasi nintzen, eta egon nintzen, egun pilo bat, kurlineko harri bat ikutu gabe, eta kurlineko izotz jauregi bat ikusi gabe. Orduan, hasiera batean, ez da, zertarako etorri nahi zonea, zen azkenean ezin dut egin, berez printzipioz, markatuta neukan helburu hori egiteko. Eta, batean, norbaitek aukera bat eman zidan, horrelako testa bat egin nuen, beste batzuk beste aukera bat eman zidaten, entrenatzen hasi nintzen, tekniko maila izugarrizko teknikoak ezagutu nituen, entrenatzaileek ere bai, eta batean mundu honetan buru belarri izatu nintzen, eta nire maila asko hobetu nuen, eta honea bueltatzerakoan berriro ere nire harrien motxila jarri nuen gainea. Eta gero pixkanaka, gauzak hobetu genituen, oian ere horretarako oso langilea da, eta orduan elkarrekin egin dugun lana hori izan da. Hau da, obsesibo bat oso langile eta oso perfekzionista bat dan pertsona batekin, eta lan hori elkartu dugunean 2014tik aurrera helburuak lortzen hasi ginen, eta gero berriro 2018 urtean gure premioa iritsi izan zilarrezko domina batekin. Hasi ginenetik borrokan gabiltza, gauzak ez direlako errezak orokorrean kirol munduan. Gurean bereziki asko zailagoa da, kontuan izan da joko olimpikoetan 10 bikotek bakarrik parte hartuko dutela, orduan erronka oso zaila da, baina gutxienez bukatu nahi dugu beste zapore batekin. Orain dela 4 urte ere aurre olimpikorako sailkatu ginen, eta tamalez lesionatuta jo nintzen, bidaia hasi baina 2 egun lehenago motorrarekin istripu txiki bat izan nuen, erren jo nintzen, eta egia esan andanak fin zebiltzan, eta ni erren izan da, ezer gutxi egiteko aukera izan genuen. Munduko txapelketaren ondoren, emaitzak ikusita, bazirudien ez genuela txapelketa honetan parte hartuko, eta hori bai izan zela gogorra, baina zorionez azken aukera eman digute, eta azken aukera aprobetxatu nahi dugu.